Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Iruña zaharrera etorri gara. Balerdi taldeko lagunekin egin dugu gaur hitzordua. 80. hamarkadan hasi zen taldea jotzen, eta lozorro bat eta gero, azken hamarkadan ere, puntan ari dira kantuak sortzen eta kontzertuak eskaintzen. Taldearen iragana eta orain ezagutuko dugu taldekideen eskutik. Gaur, gurean, balerdi. Peti, Toño, Ansel eta Zara musikariek osatzen dute gaur egun balerdi taldea. Eta udaberria helua izena darama laukotaren estudioko azken emaitzak. Nahi genuen zerbait grabatu, gutxienez, oraindik hemen gaudela esan nahi genuen eta adierazi nahi genuen eta horrela egin dugu. Single bat, single klasiko, nolabait single klasiko bat egin dugu. Kanta gehiago bainituen ere grabatzeko, baina kontua izan zen, aukera bat egin genuela. Eta gero, kapritxoagatik edo argi ginuen hori, singlea egin nahi genuela, ez? 7 atzetako vinilo bat. 10 atzetakoa egina genuen ere, eta hori falta zaiguna da 12 atzetakoa egitea. Baina, ez dakit iritsiko garen. Eta hori, eta lau kantu gabek, Toñok eta egiten dituen onbeste kantuen artean, lau hauek aukeratu genituen. Toño txorizoak bezala egiten ditu kantuak. Sortze prozesua holakoa da, bai. Ni aurkezten dizkiet kantak eta, horri batzuk zaizkie gustatzen, baina gehienak saiatzen gara gehienak jotzen, pixka bat, saio batzuk egiten eta gero hortik nolabait galbaea da hori taldean nola sonatzen duen asuntoak ikustea, ez? Bai, nik usten dut badago pixka bat hori potentzia edo adibidez udaberria luan da potentzia eta gero beste aldetikan rock and rolla ere bai, bedi rock and rollakin rock and rolleroa da eta azken kanta oso balerdi tarra pensatzen dugu dela, oso melodikoa eta opera. Eta gero baita ere hori laugarrenean entzuten da baita ere igual 60ko hamarkadako bodile lehenago horrelako talde mitiko batzuk eta izen mitiko batzuk. Hori ere Toñoren kontua da, ze azkenean Toño egite ditik kantuak eta azken boladan fuerte zebilek bai. Igual rockero igual lehen power pop edo roi horrekin ibiltzen ginen gehien bat, eta nahiko rockero batetik azkeneko lan hau bai. Azkenean balerdi hori da, ez? Toño Muro eta Zara, eta gor laguntzen ibiltzen gaitu pixka, baina azkenean Toño egite kantuak eta Gorren babespean, batez distribuzioagatik eta patxi erraz jartzen dizkigulako gauzak, ez? Baina gu autoprodukzioa egiteko prestere ginen eta kontua da gu beti Gorren babespean, berizpean izan gehala eta ez dela inongo arazorik gainera. Eta poz handiz gainera gure disko guztiak horrekin grabatu ditugula eta horreko Marino eta Patxi balerdin asko izan dira, eta dira. Kanta asko badaude hor, oraindik prestatu gabe eta ez dakit prestatuko ditugun ere, baina hori aukeratu genituen horien artean lau hauek, bai. 80. hamarraldian abiatu zuen bidea taldeak. 3 disko argitaratu zituzten urte horietan, lozorro batean sartu aurretik. 2012 urtean abiatzen da taldearen bigarren eta azken aro hau. Zukartutakoa gelditzen
Bueno, hasieran gainera, taldea nolabait sortu genuen Zarata biok, ez? Laster sartu zen Marino Goñi basua jotzen eta horrela sortu zen, kasualitatez, lagun arteko taldea zen. Eta, bueno, hor, 80. hamarkadan Blankarekin batera, eta gero Patxi Goñirekin ere ibili zen, eta oso gustura ibiltzen ginen. Bereziki, hori, lagun talde bat osatzen genuelako, eta askotan elkartzen ginen, eta taldearen aitzakiarekin askoz gehiagotan, musika manaldiak ikustera ere joaten ginen elkarrekin, eta diskoak trukatzen genituen gure artean, horrela sortu zen bai. Eta gero 2000. Urtean gutxi gora bera, Marinok lehenago utzia zuen, eta nekatuta geunden, ez genuen aurkitzen benetan erantzuna eta erantzun zabal bat, eta horregatik erabaki genuen hor ustea, taldea ustea, baina ez genuen egin despedidarik ez da antzekorik ere, ez? Hor zegoen, eta urte horietan, hurrengo urteetan, mende honetako lehenengo hamarkadan, Zarata biok mantendu genuen urteetan zehar kolaborazio bat Euskal Herria irratian irrati saio bat egiten musika jartzen eta komentatzen, ez? Eta zergatik ez, eta Marino ere konbentzitu genuen hasiera batean, baina gero arazo fisikoak zituen eta besoan jotzeko, basua jotzeko. Eta, behin hasi, ezkero, jarraitu nahi genuen Zarata biok, eta egon ginen denbora puska bat beste bi basu jolekin. Orduan Petik eskaini zuen bere burua, komentatu genion berako lagun bati sartu nahi zuen taldean, bigarren gitarra bat eta gitarra solista bat nolabait sartzeko taldean, eta berak ez, baina komentatu zuen berako lagunen artean eta Peti animatu zen horretan, eta gero Petiren bitartez oso hurrengo urtea edo etorri zen Antxe. Eta hori duela 10 urte, 9 urte. Lantei asko jarri zuten, hoien artean landaren guauti morriz, eta horrela hasi zen bilakatzen Iruña, autoen iria. Iruña, motor zere. Euskaraz egindako power pop giroak jorratu zituen taldeak hasiera horietan. Eta musikalki hori da gaur egungo joera. Euskal Herrian erritmo basati eta gitarra zorrotzen garaian sortu ziren, eta ez ziren asko melodia gozoen alde egiten zutenak. Igual, 80. hamarkadan dena zaku beran sartu zen, itoiz alde batera utzita, ez? Eta gainontzeko guzti alde zaku batean sartzen zen, ez? Baina nire ustez, orduko talderik maitatuena niretzat izan zen betidanik, Jotakie taldea, eta horiek egiten zuten power pop argi eta garbi nire ustez. Eta pixka bat aitzindari moduan ni horiek aipatuko nituzke, ez? Eta, ideia hori askotan suertatzen dela noizean behin euskal musikan, ez? Talde nolabait pop rock munduan, power pop munduan mugitzen garenok, ez? Batzutan folk pixka batekin ere, eta hor nik uste dut talde eta alegin asko egin direla bide horretatik, ez? Ezakit soinu bat dugun edo ez dugun, Toñoren gitarra hori badu bere nortasun berezia eta berea, ez? Eta gero ezakit gure estiloa jotzeko eta ni bateria adibidez oso gaizki jotzen dut, baina hori bihotz-bihotzez eta ateatzen zaiguna egiten dugu, ez?
Eta nik uste dut, baietz, lortu izan dugula halako, bueno, pues, batez ere Toñoren ahotsagatik, jakina. Gitarraren arreglo horiek eta direla eta lortu izan dugula kantu bat egitzea, eta naiz eta ez jakin norena den, eta hauek balerdikoak izango dira, eta bai. Bai, bueno, gehienez, bai. Toñoren melodiak, bai gitarrakin, bai ahotsakin, eta gero Petxi, bueno, sosten du, hori, punteok, arreglo, koroak, eta niretzat hitz ongi gelditzen da. Niri gustatzen zait betidanik, gustatzen zitzaidan betidanik balerdi, eta oain ere bai, haiz gustura nabil beraiekin. Identifikatzen da, errez, bai melodia, bai pixka bat potentzia baita ere, power pop. Bai, baina, bueno, Toñoren laguntza honitz izan diat ere gitarra hauek egiteko. Azkenean Toño nahiko garbi izaten dik beti zer nahi diken, eta pixkat, bera gerraten dit, hemendik jo nahi diat, edo pixkat gitarra hauek holagin, eta behin baino batzutan, behin baino horietan ere, pixkat zer egin bar diaten ere erraten dik, eta nik eskartzen zioat, ze nire aldetik ere zaila eta intzadeak behin baino horietan bera zen nahi diken jakitea, orduan, bai. Bueno, eske denetai gustatzen zaigu aditzea, ez? Eta reggaetona ez ezik, nik uste dut estilo guztiak jorratzen ditugula. Ensaioetan, harrituko zinatekete peti heavy potente bat hasten denean jotzen, eta denok atzetik goazenean berdin blues bat, edo funky rollo bat, edo denetai gustatzen zaigulako, ez? Betidanik gustatu izan zaigu, ni kotxean berdin ematen dut radio klasika edo Kiss FM edo Eguzki Irratia. 78ko San Ferminetan uztailaren 8an piztu zen hirian. Gomazko pilotak, kepoteak tiroak, poliziek zezen plazan jaurtiz dituztenean. Ondarrean, Karmailetan zeuden zaurituak, gaiztiluak zabaldu ziren zezen plazatikan. Balerdi talderen hitzetan Iruña hiria eta bertan gertatutakoak protagonismo handia izan du zenbait kantuetan. Etengabe aldatzen ari den hiri baten kronikak eta iraganeko denborak konstante bat izan dira taldearen letretan. Hasiera batean, bere hitzak askotan egiten zituen hitzak Peio Lizarraldek, orduan nik uste dut hortik ere ikasi duela ni pixka bat hitz gehiago egiten, eta azken urte hauetan ja nik egiten ditut guztiak ia. Eta ez dakit, kezka batzuk, egia esateko normalean lehenengo gauza, egiten duan lehenengo gauza bada melodia eta ritmoa badut hori pentsatua aldez aurretik, eta gero hasten naiz pentsatzen, zeren inguruan batzutan hitz klabe batzuk estribilloetan edo leloetan hor sartzeko, ez dakit zenbat silabatako hitzak hor, eta hitz horiek pentsatuta igual gainontzeko guztia abiatzen da hortik, ez? Baina kezka ezberdinak. Arrazoia duzu bai, kanta batzuk behintzat, batzuetan agertzen dela hiria, bai. Naiz eta orain taldean, Beratar bi eta bi Iruñeko egon, ez? Hoi guztiak Toñoren literatur mundua edo hitz egitekoen mundua da, ez? Niri asko gustatzen zait Toñok nola betidanik erreibindikatu egin duen Iruña, ez? Iruña auzoak, auzo langileak, ezkabapean eta dauden auzoak eta ibaiaz beste aldekoak eta pixkat konstante bat da, ez? Eta gero Toñok ere konstante bat da Toñoren hitz horietan denboraren joana eta zahartzearen kontua edo garai bateko oroitzapenak eta bai.
Izan ere, Toño Muro taldekidea 70. hamarkadatik ari da musika egiten Iruña Zaharrean. Gazte hasi zuen musika bidean, eta oraindik ere musika biziki maite du. Bai, hori bai. Alde horretatik, azkeneko zati horrekin ados nago aurrekoarekin, ez dakit, nik beti horreitzen ditut lehenagoko taldeak eta balerdi sortu baino lehenagokoak, ez? Eta, bueno, beti hor egon gara zaletasunak, kriston zaletasuna izan du betidanik, eta egia da, bestaldetik, balerdirekin aurkitu dudala, ez dakit, benetan estilo ireki bat, gauza, gustatzen zaizkidan gauzak, eta ateratzen zaizkidan gauzak egiteko. Hori aitortu behar dut. Batzutan aurreko taldeetan bazen orientazio bat, igual horren beste ukitzen ez barruan, ukitzen ez zidana, ez? Eta gustoa baduzu, zahar mindua jolen, indio betxi beharko duzu. Bizibedi rock'n'rolla kantuan, gaur egungo rock eszenari buruz ari da banda. Urrezko aroa aspaldi igarota, oraindik ere rokeatzeko gogoz dira taldekideak. Bueno, eske kezkagarria aita, ez da? Osea, aitu beharrik besteik ez da behar, ezakit, Euskadi Gaztea, adibidez. Eta hori, pues, ni 80etan bakalaua broma tonto bat zela uste nuen, eta begira noa nio iritsi garen, ez? Gaur egun musika elektronikoa eta gustoko dut nik ere, baina, bueno, eta garai horretan ere musika elektronikoa gustoko nuen, baina halako filtro batzukin, ez? Baina gaur eguneko hori, pues, reggaetona eta nire alabak aditzen duen musika hori oso eskasa eruditzen zait, zer egingo diogu. Gu gainera, bueno, suertea dugu, zuzenean jotzeko suerte hori izan dugulako, ez? Nahiz eta amateur rutsak izan, baina eske inork ezaki zer den zuzenean jotzearen plazerra eta ezaki sexuaren gertu dagoen zerbait da, ez? Jotzea. Eta bateria jotzea are gehiago, claro. Inik alda rock'n'rolla, ala hilzorian dago, reggaeton eta trapa, makinek jotzen aldituzte, rock'n'rolla. Udaberria lua diskoa bera herriko Atala estudiotan grabatzen da, Inigo Irazoki soinu teknikaliaren gidaritzapean. 4 kantu berri dira, balerdi taldeak gaur denaren argazki fidela. Bueno, plazerra, etxean grabatzea da, ezta? Eta Inigorekin grabatzea, etxeko zapatietan bezala grabatzea da, ez? Gaina Inigo badu bere eskarmentua eta baditu bere baliabideak, eta estudio oso ongi dago, beran ensaiatzen dugu, Petita Angel berakoak direlako, eta oso eroso gertatu zaigu bertan grabatzea. Ba, nire gustatzen zait. Analogikoan grabatu genuen, beti Inigorekin, analogikoan grabatzen duelako, eta, bueno, batzutan eskertzen duzu bai digital izatea, igual pintzatzeko gauzak edo ordenagailuen bidez konpontzeko, bino hori analogikokin, jo behar duzu kanta osoa edo pintxatu eta hortik aurrera dena grabatu, mino guretza gelditzen da, hobe naturalago eta konten gaude erantzun emaitzarekin. Bai, eta oso soinu analogikoa izan dugu betidanik eta hori mantentzen dugu, bueno, Petik adibidez bere ibilbidean ere horrelako soinua du, ez?
gu saiatzen gara pixka bat hori, betiko rock, pop rock, power pop, batzutan ukitu folkiekin ere zerbait nolabait berri edo behintzat kanta berriak egiten. Ez. Azken kanta izena darama diskoko beste abesti batek. Agur bat baino, aldarrikapen kantu bat da honakoa. Taldekideak musika zainetan duten bitartean, balerdi-balerdik aurrera eginen baitu. Bueno, sortu nuenean, banekien azkena ez zela izanen, hori garbi esan behar du. Baina beste aldetik, pentsatu nuen, egingo dut azken kanta eta horrela usten dudanean egina dago, ez dut, naiz kezkatuko horrekin gehiago. Eta indar pixka bat oraindik baldin badut, bestela indar gutxi daukat, hori onartu behar dut. Bai, saiatzen gaituk, pixkat hori gehien bat saiatzen gaituk ongi pasatzen eta gure asmoa ere ez duk, garai hauetan arrakasta izatea edo disko saltzea edo gehien bat, diskoak, kantuak atera behar dire eta disko bat behar da fisiko bat, saltzeko pixkat, baina azkenean saiatzen gara ongi pasatzen zuzenekotan, egiten ditugun zuzeneko gutxi horietan. Eta hori da asmoa, ez da bertzelako asmorik, egiarran mai. Ez daki luzerako ote den edo ez, hori osasunak eta markatuko digu, ez? Eta baino kantu aldetik eta arazorik ez dago. Esan dizuz denago ere, Toño txistorrak bezala egite ditula kantuak, eta gero saiatzerako orduan, bueltean baten dizkiegu kantu guztieri, eta kantuak grabatu gabekoak asko geldituko dira. Azken